onaino ekarri nauena. Kantu bat eskertze modura edo ordurarteko bideari lotura berezia du familiakin eta inspiratu ninduen esaldi konkretu batek, batez ere bukaerarako zatirako, besteen mina baino gehiago besteena da. Eta claro, ze modu polita, errateko bakotxak bere karga duela eta bakotxak bere prozesuak dituela. Pentsatu nuen ze ongi gelituko zen olatzeko nerekin kantatzea. Eta niretzat bazun zentzua, bai melodikoki, bai konexio aldetik sentitzen dutelako. Bai, nahiz eta elkarrez genuen ezagutzen oraindik sobera, norbait hurbila zela. Niretzako izan zen sorpresa polit bat nerekin kontatu izana abestia grabatzerako orduan. Eta zureko berrak eta ikusten ditun, eta hori gogoratzen dut ondo. Versionatzen ditun zure kantak. Bira. Eta pasa zen idanean, gogoratzen dut pentsatu nula, uste kanta honek funtzionatuko dula. Zakit zerbait esan izun. Baina bai, funtzionatu du. Muy atractivo desde el punto de vista sonoro. La canción está llena de cositas que ocurren, de electrónica. Entonces, traer eso a la orquesta es un reto grande. Kantu batek hartu ditazken hainbat eta hainbat gorputz edo entzutea orkesta batek jota eta hortara moldatua da niretzat izugarria, porque beti horretzen naiz kantuak egiteko garaian nire familiai eta beti erraten nion. Ojala, nozbait kantatuko banu nire kantu bat orkesta batekin edo. Impresio handia ematen duela zure kanta bat, zure logelan edo zure txikitasun hortan konposatu ondoren orkesta baten dimentsioekin entzutea eta sentitzea feeling hori batez ere zuzenekoan. Sentitzen zaituna zu, ez dakit, haundi edo txiki, ez dakit zer esan. Azkenean elkartzea hainbeste artista. Bai iraganeko eta bai oraingo kantak jotzera eta horrela pixkat iruditzen zait komunitatea sortzeko era bat izan daitekeela ere eta orkesta baten eta koro baten handitasun horrek hemen Euskal Herrian nahiko txikiak eta nahiko txikizaleak geran hortan iruditzen zait horrelako gauza batek kriston arnasa zela ematen digula eta identitate hori zerbaiten parte sentitze hori balikatu dezakela nolabait. Eta uste dut esperantzak eta ilusioak mugitze horrek baduela zerikusi handia gero herri bezala eta gizarte bezala zure bazterrak pixkete arakatze nahi horrekin. Maitasunak izan dezan berak baino leku hobea. Zaila da hitzak topatzea olako sentimendu intenso bati. Eta egia da ez dudala irudikatzen hor nire burua zeren ikusten dut oso handia eta kostatzen zait ikustea ez, nire figura hor erdian. Da opari bat eta aldi berean ematen du paniko eszeniko berezi bat. Ja. Beklaseko ezatearen komplekurik baterez erdara traketxetan mintzatzearen ere galtzer dizulatuek historio behar dituzte baino entzule honez eskaz gabe.
Jorge Drexler, eta Guretzatia horrekin. Eta guretzatia horrekin. Bueno, gogo nahiko urduri uste dut horrekin, ezakit zer egingo dugun. Baina ni personalki horregatik bakarri eman itzake. Baina uste dut mereziko duela bereziki eta espero dut guk ere bai kumplitzea biziki bat horrekin. Nik uste dut baietz eta oso ondo dugu. Baino lehenago bertzena delako, Bueno, kantak esaten du bezala probatu ez duenak ezak zer dena, ba, uste bizitu arte ez dezula nabaritzen ze berezia izan daiteke. eta kontazili gainotzeko minorekin, mina baino lehenago bertzena delako, Gogotsu urriak 25 eta 26an gertatuko diren gauza guztientzako. Gaiatu disfrutatzen, guk uste dut disfrutatuko dugula. Kantatu gurekin, eta bertan ikusiko dugu elkar. eta kontazili